Suteak itzaltzeko lanak bide honetik doaz eta Nafarroako gobernuak larrialdi maila murriztea erabaki du. Irudi ikusgarri eta kezkagarriak utzi dituzte suteek dron bidez hartutako irudietan ikus daitekeenez. 10.000 hektarea baino gehiago kiskali dira, lehendabiziko kalkuluen arabera, eta horrez gain, egoera hobera egiten ari den arren, gobernuak arduraz jokatzeko deia egin die herritarrei. Horrez gain, tramiteak abiatu ditu Nafarroako gobernuak, Espainiako estatuak larrialdi eremu aitortu dezan Nafarroa. Kaltetutako eremuetako udalerrietako alkateekin batuko da Maria Txibite hurrengo egunetan, egoera egonkortzen denean. Suteek kaltetutako herrientzako laguntzak ematea aurreikusi du Maria Txibite presidenteak, eta horretarako estatuko gobernuari laguntza eskatuko dio, eta Europako funtsak birbideratuko dituela ere iragarri du. Kaixo guztioi, eguerdion, eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudioetatik ari gara zuzenean eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Ekainak 22 ditu gaur, aste azkena da, eta suteen egoerak hobera egin du, badirudi suteen okerrena behintzat igaro dela dagoeneko, eta lehentasuna orain sute horiek guztiak amatatzea da. Nafarroara joko dugu zuzenean, Udane Arbeo lankidea dugulako bertan, Girigaiaotik bertatik. Eguerdion, Udane? Bai, eguerdion. Halaxea hemen Girgiaon aurkitzen gara, eta esan bezala egoerak hoberantz egin du, zertxo baitu hoberantz egin du, asteburuan piztu ziren suteak itzaltzeko lanean dihardute oraindik ere suhiltzaileek eta poliziek, baina esan bezala egoera kontrolpean dela adierazi digute, dena den honantza bidean gentozela su txikiak ikusi ditugu, eta kea ere basoetan ikusi ahal izan dugu, baina esan bezala badirudi kontrolpean dutela. Atzo gauean izan zen euritarekin zertxo bait hobetu da hemengo ingurua, eta suteak kontrolpean daudela adierazi du Nafarroako gobernuak, eta hori hala hainbat herri hustu zituzten egoera larritzat hartuta, baina esan dezakegu larrialdi zerbitzuak azken orduan adierazi bezala azken herriak berriro ere herritarrei utzi dietela herrietara itzultzen. Herri horiek ziren Amatriain, Makirrain, Sansoain eta Oieta, eta esan bezala horiek ziren azken herriak, hustuta zeuden azken herriak suteak zirela, eta baina horiek ere euren etxetara itzultzeko aukera izan dute, eta jada une honetan ez da herri husturik. Hori hala, hemen Gilgirraon herritar batekin topo egin dugu, Salvador Rolladorekin, eta aipatu digu gogorra izan zela, bere kasuan hemen bazituen mahastiak, eta denak kiskalita ikusi daiteke hemen atzean nola egoen inguru, eta entzun dezagun zer esan digun. Ez daukagu korte hori, Udane, dena den esaten zenuen, ez? Pixkanaka normaltasunera bueltatzen ari dela egoera, suteak egonkortzen hasi direla, eta dagoeneko herri husturik ez dagoela, izan ere gogoratuko dugu azken egunotan 13 herri jende sustu behar izan dituztela suteen ondorioz, milaka herritar baino gehiagok beraien etxetatik alde egin behar izan dutela, baina pixkanaka beraien etxetara bueltatzen ari direla, eta egoera honetan piztutako suteak ez areagotzeko helburuarekin beste zenbait neurri ere iragarri ditu Nafarroako gobernuak, eta zenbaitzuk San Juan gauarekin, pizten diren suekin dute zerikusia ere. Bai, halaxe atzo Nafarroako gobernuak adierazi zuen, datozen egunetan San Juan su eguna denez, San Juan su horiek ekita gomendatzen duela, eta Nafarroako Iruña hiriburuan aipatzekoa, bertan debekoa izango dela, San Juan sua ezinezkoa izango da, ostegun gauean. Hala ere, Nafarroa osoan, Nafarroako gobernuak gomendatu du San Juan sua ez dela egokia, eta horrekin batera aipatu dute uzta bilketa makina bidez egitea ez dela batere egokia, eta honen kasuan, uzta bilketa hori makina bidez egitea debekatu dute, eta adierazi bezala ostegun onarte indarrean egongo da debeku hori behintzat. Ikusteko dago, noiz arte luzatuko den, esan bezala, eguraldiak badirudi lagunduko duela, euria egingo baitu doala iragarria, baina une honetan hemen bero egiten du, eta
giroa lehorra eta aurreko egunetan bezain berotsua eta lehorra da. Zuhurtzia mezua beraz, mantentzeko deia egin du Nafarroako gobernuak, neurri horiek hartuta, eta dena denez, behintzat gelditu den irudia edo parajea latza da. 10.000 hektareatik gora kiskali dituzuak ikusten ditugu irudietan zenolako ingurua gelditu denez, eta hemendik aurrera ez etorriko denaren kezka nagusia, ingurumen ondorioak eta ondorio ekonomikoen adierazle ere badeirelako zute hauek. Alaxe da, Nafarroako gobernuak datuak eman ditu eta dirudienez 10.000 hektarea inguru kiskali dira edo 10.000 hektarea inguru kaltetuta daude izan diren zuten eraginez. Hemen atzean Girgillaon esaterako inguruan ditugun baso guztiak kiskalita ikusi ditzakegu, atzekaldea dena beltz dago eta inguruko zuhaitz guztiak kiskalita beltz eta ingurua honetan tristea da, herritarrek ere esan digute eurentzat gogorra dela, bertan mahastiak eta euren produktua landatzeko lurrak baitituzte eta hori une honetan kiskalita topatzen da. Horiek, esan digutenez, datorren urterako susmoa dute bere egoera honean aurkituko direla, baina une honetan zituzten mahastiak eta horiek galdutzat dituzte eta esan bezala Nafarroako gobernuak laguntzak edo esleituko ditu, baina une honetan hauxe da egoera, latza. Udan Arbeo, Nafarroatik bertatik mila esker azken orduaren berri emateagatik eta adi jarraituko ditugu berri guztiak, eskerrik asko. Oso ondo, mila esker. Eta eguneko beste lerroburu batzuk, Osakidetzako sindikatuek deituta hainbat mobilizazio egingo dituzte gaur, lehen mailako arretako zentroetan ezarriko diren ordutegi murrizketak salatzeko. Osasun arloko sindikatuek elkarrekin deitu dute manifestazioa gainera igande honetarako, lehen mailako arreta kinka larrian dagoela azpimarratu dute sindikatuek eta gogorarazi dute Osasun sailburu Gotzone Zagarruik planteatutako murrizketa asko aspaldikoak direla udako itxierak, ordutegien murrizketa edota zerbitzuen murrizketa eta zentralizazioa. Entzuzen gaurkoan Gotzone Zagardui Eusko Jaurlaritzako Osasun sailburua Euskadi Irratian elkarrizketatu dute eta Osasun sailburuak berretsi du Osakidetzan ez dagoela murrizketarik, desegiterik edota privatizazioetako asmorik. Mobilizazio horiek edo deitu izan baldin badira plan bat dagoelako Osakidetza desmantelatzeko edo murrizketa daudelako edo privatizazio ere aipatu izan dena, hori ez dela egia. Ez dago horrelakorik, Euskadin ez dago horrelakorik. Egoera ez dela erraza guztiak dakigu, baina bakarrik elkarrizketaren bidetik atera gaitezke baita guztion artean. Osasun sailburuak ekainaren 8an exekutif forumean esandakoak izan dira polemika sortu dutenak, baina naizek zabaldu duenez, hitz horiek berak esan zituen egun batzuk lehenago ere. Maiatzaren 25ean mediku erredakzioak antolatutako jardunaldi batean Madrilen, eta bideo bat ere badago sarean bertan, argi adierazten du gaur egun dauden zerbitzuak itziko dituztela Euskal Autonomia Erkidego osoan ospitale bakar batean eskaintzeko. Nos enfrentamos al reto de trasladar a la ciudadanía que estamos ante un cambio de cultura, de usos y costumbres en nuestra relación con los servicios sanitarios. Habrá que desplazarse con más frecuencia, habrá consultorios que estén atendidos por servicios de enfermería o incluso que permanezcan cerrados en épocas como las que se avecinan, las vacacionales. Recurriremos a consultas telemáticas, herramientas de triaje. Bestalde, hezkuntza alorrean itunpeko ikastetxeetan gela osatzeko beharrezkoa den ikasle kopurua murriztuko dute hurrengo ikasturtetik aurrera. Eusko Jaurlaritzak atzoko gobernu bileran onartu zituen itunpekoen hitzarmenerako baldintza berriak. Entzun dezagun Jokin Bildarratz hezkuntza sailburua. Deialdi berri honek 679 milioi euroko diru kopuru izango du 2022-2023 ikasturterako. Kopuru hori indarrean dauden moduluen arabera kalkulatu da eta 2021-2022 ikasturtean itunduta dauden gelen kopuru bera da. Baina hezkuntza itunetan izan daitezkeen aldaketen baitan diru kopuru hori ere aldatu egin daiteke. Agindu berriarekin hezkuntza sailaren asmoa itunak gizarte testu inguru berrira egokitzea da.
Eta ekonomia lorrean greba eguna dute gaur Gasteizko Mercedesen sindikatu guztiek deituta eta lantegia geldirik dago. Langileen ordezkariek espero bezala jarraipen zabala izan du lanuzteak gaur goizean. Langileen 95% bat egin du grebarekin. Lan hitzarmena berritzeko negoziazioetan zuzendaritzak ez duela asmorik aurrera urratzik emateko salatu nahi dute. Zuzendaritzak egin asmo dituen inbertsioak boikoteatzeko ahalegina leporatu eta biharamunean. Greba deialdiari dagokionez izan ere, enpresako arduradunek diote koherentziarik gabekoa dela eta erabat kaltegarria. Hala jakinarazi diete langilei eta bide batez gogoraratu diete negoziaketarako ateak irekita jarraitzen dutela. Edonola ere sindikatueko hartarazi dute enpresak presio estrategia abiatu duela tokiko agintari eta erakundekin batera malgutasuna onar dezaten. Hitzarmena negoziatzeko aurrera pasuen faltan egingo dute gaurko lanuztea, azken bilera iragan ostiralean egin zuten aldeek, jarrera hurbildu barik eta negoziatzeko data berririk gabe. Argindarraren gaineko beza 10%tik 5% jaitziko duela iragarri du gaur goizean Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak. Ministro Kontseiluaren ezohizko bilera deitu du larun baterako, Ukrainako gerrak eragindako krisiari aurre egiteko. Indarrean dauden neurriak luzatzeko dekretua onartzeko eta dirudienez neurri berriak ere jasoko ditu dekretu horrek. Horien artean iragarri duten lehena argindarraren gainezko beza jaistea izan da. Entzun dezagun Pedro Sánchez Espainiako gobernuko. Del 10% al 5%. Con eso vamos a proteger a las familias de nuestro país. Y me gustaría, señor Rufián, señorías de los distintos grupos parlamentarios, que en lugar de quejarse, en lugar de criticar, apoyen este Real Decreto en beneficio de las familias, de las empresas y de la industria de nuestro país. Eta diputatuen kongresuan bertan hizkuntzako ofizialetan hitz egin ahal izatea errefusatu dute PP, Ciudadanos eta Voxek PSOEren babesarekin. Kongresuko araudia aldatzea proposatu zuten horretarako EAJak, Euskal Herria Bilduk eta hainbat talde independentistek. Eztabaidan Valentzia, Galizia, Katalunia eta Euskal Herriko diputatuek hizkuntza propioa erabili dute kongresuko presidentearen aurrean. Tribunan katalanez, galegoz eta euskaraz hitz egin dute, naiz eta batzuei minutu batzuk eman, ganberako presidenteak gehienei hitza kendu die. Hizkuntza ofizialak ikusezinak izatea eta kongresuan esaldi laburrak soilik onartzea kritikatu du Mertxe Aizpurua EH Bilduko ordezkariak. Hemen gure hizkuntzak ikustezinak dira. Onartzen dira esaldi laburrak, testu mugatuak. Egunon, eskerrik asko, arratsaldeon. Neurri kontua da, orduan. Bai, horrela izango da. Balio duten hizkuntzen eta balio ez duten hizkuntzen neurketa inposatzen da kongresu honetan. Eta EAJko diputatua den Joseba Agirretxeak bere aldetik eleaniztasuna gezurra dela salatu du, gaztelianaren nagusitasuna nahi dutela salatu du. Ez dakigu zergatik ezin den hitz egin. Beste gauza bada gogoa daukagun hitz egiteko edo ez, baina hori norbere kontua da. Ez diguzue zuek inposatuko zein hizkuntzatan hitz egin beharra daukagun. Porque es mentira lo del plurilingüismo. Nunca lo han creído y nunca lo creerán. En el fondo hay un complejo de miedo a lo diverso. Bat egingo dugu zuzenean, Agurne Gaubekarekin, hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendariarekin. Eguerdion, Agurne. Kaixo bai, eguerdion. Bueno, lehenik eta behin ez, berri honekin lotuta atzokoan kongresuan bertan hizkuntzako ofizialen hitz egiteko aukera errefusatu izanari buruz, zein irakurketa egiten duzu? Bueno, ez gaitu bat harritzen, ez? Azkenean, Estatu Espainoletik, jarrera hoiek behin eta berriz errepikatzen dira, ez? Gaztelania inposatzen digute, bestelako hizkuntzak erabiltzeko eremuak erabat murrizten dituzte, eta kasu honetan, kongresura eramanda gai hau, baino esango genuke Estatu Espainolaren bestelako edozein zerbitzutan ere, herritarrek aurkitzen duten errealitatea izaten dela hau, ez? Kasu honetan, politikari hauen hizkuntza eskubideez ari gara, baina, orokorrean herritarrek egunero aurkitzen dituzten egoerak dira. Espainiako konstituzioak berak esaten du, ez? 3. artikuluan,
erabilpena hizkuntzako ofizial hoiena nolabait bermatzen ez dela edo erabili aldirela, baina gero praktikan ikusten ditugu horiek erabiltzeko nolako oztopoak eta nolako espazio faltak dauden, ez? Azkenean, erabili nahiko balute politikari hauek beraien hizkuntza, neurriak hartu beharko liratezke eta neurriak gaur egun oso errezak dira eta bateko itzulpengintza zerbitzuak daude, baina argi dago jarrera kontua ere badela ez. Eta gurera etorrita ere kezka agertu duzue Behatokitik, hain zuzen ere lanpostu publikoetara begira, izan ere gogoratu ezagun, ez da Eusko Jaurlaritzak 8.700 lanpostu publikoen iragarpena egin duela, baina zeintzuk dira hizkuntza eskakizunak horietan, ez da? Elebitasuna bermatzen da, euskararen jakintza bermatzen da, zein da egoera? Bai hori da, kezka hau ez da berria, baina egia da, estabilizazio prozesuen ondorioz eta finkapen lanpostu horien finkapenak direla eta deialdi berrien iragartze horrekin, batzuek probestu dutela hau ere, euskarazko eskakizunak lausotzea eskatzeko, ez? Eta hor dator polemika. Guk uste dugu egungoak jada ez direla nahikoak, eta lanpostu guztiak hizkuntza bietan zerbitzuak eskaini eta lan egiteko gaituak egon beharko liratezkela. Eta horretarako zelanez nahitaezkoa izan beharko litzateke deialdi guztietan euskararen ezagutza, ez? Kontuan izan behar dugu, adibide bat jartzearren maiatzaren 23an argitaratu zen deialdian, adibidez, 1.272 lanpostutik 11,55 ez du inolako hizkuntza derrigortasunik, ez? Euskararen derrigortasunik. Eta beste 17,53 batek lehenengo hizkuntza eskakizuna ezartzen du, ez? Beraz, hor argi geratzen zaigu hainbat eta hainbat direla oraindik euskarazko zerbitzu bat bermatzeko gai izango ez diren zerbitzuak eta lanpostuak kasu honetan. Eta horrek dakartzan ondorioak aski ezagunak dira jendartean, zuek ere biltzen duzue horrela, urtero biltzen duzuen txostena, eskubide hizkuntza eskubideen urraketen txosten horretan, baina eremu publikoan ez ezik eremu pribatuan ere jarri duzue azken aldian arreta, izan ere kontsumitzaileen lege berrian hain zuzen ere, eremu pribatuan ere administrazioak esku hartzea defendatu duzue. Bai hori da, atzo Eusko Legebiltzarrean izan ginen, kontsumitzaile eta erabiltzaileen legearen eztabaidaren inguruan, ez? Eta hor guk argi ikusten dugu eremu sozioekonomikoan ere neurriak hartu beharra dagoela. Neurriak hartu beharra dago kontsumitzaile eta erabiltzaile bezala ere hizkuntza eskubide batzuk ditugulako. Eta hizkuntza eskubide horiek ere kontsumitzaile bezala ditugun bestelako eskubidei erabat lotuak daudelako, ez? Azkenean, eremu sozioekonomikoa eta merkatua bera errekonozituko baditu herritarrek euskara eremu horietan erabiltzeko eskubidea dutela, hizkuntza ofiziala gainera Euskal Autonomia Erkidegoan, horretarako bete behar batzu jarri behar zaizkie enpresei. Eta bete behar horiek kunplitzen ez badituzte, zehapen batzuk jarri behar zaizkie. Aldiz, ikusi duguna da, mahai gainean dagoen lege proiektuak, ez duela ezer berririk, eta ez hori bakarrik gainera lehen ezartzen ziren hainbat bete behar eta hainbat eremu are gehiago lausotzen dituela, ez? Eta horregatik, gure kezka ere bada, herritarrek zerbitzuak, kontsumogaiak euskaraz kontsumitzeko eskubidea badute, ea hori gero nola bermatuko duten agintari publikoek, ez? Uste dugu, beraien lana dela, agintari publikoen lana dela, eremu pribatuan ere injustizia gainditzea, injustizia egoera gainditzea, eta herritarren eskubideekiko aitortza eta zerbitzu guztien kalitatea bermatzea. Hortxe salaketa, gertutik jarraituko dugu gai honek zein bilakaera duen. Agur negaueka, Behatokitik, mila esker beste gurean izategatik. Eskerrik asko zuei.
Eta gai zaldatuta, Araban, Garaioko, Moskurioko eta Zalagorriako hondartzek eta landakoak ere ekin diote udako denboraldiari irailaren 4 arte luzatuko dena. Garaio, Moskurio eta Salurriagako hondartzak eta landako hondartza hasi dira udako denboraldian eta irailaren 4 arte iraungo du. Zazpigarren urtez jarraian, bandera urdina altxatuko da zein ingurumen hezkuntzako Europako fundazioak ematen baitu uraren kalitateagatik, garbitasunagatik, irisgarritasunagatik eta zerbitzuei buruzko informazioagatik. Aurten ingurumen sailak hainbat jarduera egingo ditu hondartzetan, besteak beste mugikortasun urriko taldeentzako ekipamenduen eta instalazioen irisgarritasuna hobetzea. Iaz Arabako barne hondartzek 126.284 bisitari izan zituzten guztira. Eta gaur asteazkena eta San Juan bezperaren bezpera den honetan kolpez kolpe saioaren denboraldiko azken saioa emitituko da gaur, gaueko 10:00, baina lasai egon, kolpez kolperen jarraitzaileak ez dituztelako udan umezurtz utziko. Gaur gaueko saioarekin ekingo diote udako eskaintzari eta datozen egunetan enbata dator izeneko esketx antzeran bat grabatuko dute eta hori pilula laburretan eskainiko dugu uda honetan zehar. Zorionak, 100 saio! Opa, haupa zuek! Zeinek esango zigun kolpez kolpe telebista saioak 100 saio beteko zituela. Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Baina neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ikusten, hemen dago, kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Pandemia garaiak ere gaindituta, emakumeek ia bere osotasunean ekoitzitako telebista saioak, beste denboraldi bat bete du 11 telebistan, eta udara garaiari etorrera egitekotan da. Hau bai, plan perfektua, ba. Udako denboraldiari urtero legez, San Juan bezpera propioarekin ekingo diogu beste urte betez. Naroa Iturri Gidari, Miren Legorburu eta Tes Andonegik errezituzten sorginen ondorengoak garela erakutsiko digute. Aurtengo denboraldian kamikazea atalean izan ditugun une gogoangarriak ekarriko dizkigu Ibai Fresnedo. Eta Ekil doktoreak, kazetakaren Gido egileak, uda atariko iragarpenak harriko digu. Aiba, digo! Kolpez kolpek zenbaki borobila bete du, baina erronkak bere horretan dirau. Zer esan nahi du, askota galetu dugu izan dugu, hausnarketa, Enbata dator esketxak eta denboraldiko onenaren hautak eta eskeniko dizkigute udara garaian, telebistaz eta kazetaka saren bidez. Denboraldi berria makina betean hasi aurretik. Zer? Ez ditugu ahaztu nahi, kamera atzeko ekipokideak. Andrea Lopetegi edizioan eta errealizazioan. Lara Iturain, Martxel Arkarazo, Aixi Aizpuruarekin batera. Eta ekoizpenean eta grafismoan, Mai Motxales eta Nagore Sarasola. Esandakoa kolpez kolpe aireratzea gauzatu du. Hegaldia dugu aurrean, kazetaritza azidoak, kazetaritza serioa duelako atzean. Zuekin, kolpez kolpe. Datorren astean, hemen izango dituzue, eta ja, ez gera, 100. 101 saio izango gera, datorren astean. Eta kiroletan, hitzordu garrantzitsua igande honetan, Bizkaiko Pilota Federazioak antolatutako herriz herriko esku pilotako finalak jokatuko direlako eta 11 telebistak zuzenean eskainiko dizkizuelako arratsaldeko 5:00 arratsaldeko 8:00. Federazioko kidea da Iker Gardoki, eguerdion, pantailaren bestaldetik.
Eguerdion, bai. Aipatzen genuen, ez da igandea, egutegian gorriz markatutako eguna izango dutela eskupilotako hainbat jokalarik, ez da? Hori da, bai. Azkenen herriarteko txapelketa gure egutegik ofizialeko historikoki garrantzitsua da. 50. edizioa urtengoa, 2022an. Eta azkenean pilotari, klub eta herri askoren babesa izaten dugu, ez da? Baita federaziokoa. Eta bai gure babesle ofizialana BBK-na, ezta? Azkenien Bizkaiko pilotari guztiek, Bizkaiko probintziako txapelketari garrantzitsuen izaneterakoan, nahi da ospe hori hartu, ezta? Txapela eurek eramanez. Gainera, ez dakitzen izango den aurreikuspena, baina herriz-herri esan duzu jokatuko direla finalak, espektatiba handia egongo da, eta zer aurreikuspen, ezta? Lehiak estuak izango dira? Azkenien espero dugu ezta? Azkenien final bat hurbiltzen dizen pilota sale guztiok beti da dugu hori, ezta? Gustuko final batzuk izatea, partidu batzuk gustatea, eta azkenien, aurten Lezama eta Markina ditugu finalean, pasan urtean bi herri hauek heldu ziren finalera, eta hori justu 3 partida oso horrekatu urten ziren, ezta? Azken partidan erabaki zen, 3. partidan nahi zuzen ere, gazte kaet eta nagusi maila joaztu zen, eta urten errebantza bat emoten da, ikusten da, ezta? Emongo dela. Aipatzeko bai, final herrietan Lezamako pilotari bat Oior Maetxe lesionatu egin zara, eta, igandean, Zaldibarren, segurazki ez da jokatuko. Orduan, Lezamaren txate baja garrantzitsua da, baina nik uste dugu eta espero dugu pilota sale hori mesera ditzeko, final horrekatu batzuk urten dizen, ezta? Bertaratzeko aukerarik ez duten entzat behintzat igandean, esan bezala Bizkaiko Pilota Federazioak antolatutako herriz-herriko eskupilotako finalak ikusteko aukera izango duzu hemen. Hamaika telebistan, Iker, eskerrik asko. Bale, zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan gurekin izango dugu sareko bozeramailea edo ordezkaria den Inazio Oiarzabal. Orain arte. Belauntzi harina da maitasuna, zatoz nerekin itxesoan barrena urrutira. Joan behar dugu urrutira, beste olatu batzuk, beste arroka batzuk kolpatzen dituzten ertzera. Irlanda urrutian, Irlanda urrutian. Euskaldunok jende gisa atsegin gara Madrilen, baina ez euskaldun gisa, baina ez euskaldun gisa. Euskal Herria nahiago nuke bihar balitu erdia nere besamotza ene maite milarrien truke. Altxatuta selfie batekin, posetatik onena erakutsi. Azken argazkian zenbat like ditudan ikusi, ta gozariaren beste story batekin. Lagunekin topo egin betiko lekuan, ohartzerakoan mugikorra eskuan. Haiek berbetan hasi baina ni neure munduan, egunero pantailako bizitza faltzuan.
dena gezurra da. Dena gezurra da. Orduan, begiradatxo bat portaleko izpiluan, familiarekin egotea da garrantzitsua, baina polite egotea garrantzitsuagoa. Gurasoak ditut bazkaltzeko deika, outfita dela eta nik entzuneza, erakutsi behar denarekin obsesioa, egunero pantailako bizitza baltzuan. Dena gezurra da. Dena gezurra da. Presio soziala konparaketak, lagun faltzuen aurpegi onak, postureoa, inpozaketak, bolu batekin konpotzen dena, segurtasun falta bakardadea, nire burua mintzen duena, mundu digitala, hipokresia, ripareztu baina nazkatuta. Betetako profiletan galduta gabiltzan ora ezean. Gezurrez betetako profiletan galduta gabiltzan ora ezean. Gezurrez betetako profiletan galduta gabiltzan ora ezean. Gezurrez betetako profiletan galduta gabiltzan ora ezean. Betetako profiletan galduta gabiltzan ora ezean. Gezurrez betetako profiletan galduta gabiltzan ora ezean. Gezurrez betetako profiletan galduta gabiltzan ora ezean. Gezurrez betetako profiletan galduta gabiltzan ora ezean. Dokumental hau sortzen da unibertsitate garaian, unibertsitatea batera indugu eta orduan ezagutu ginen lehenengo mailan. Bertan ikusi genuen ja lehenengo mailan bakoitzak euskararekiko errealitate oso ezberdin bat genuela. Eta orduan, laugarren mailan, gradukarako lana egiterako orduan ikusi genuen aukera bat horri buruz gehiago ikertzeko eta horri buruz lan bat egiteko. Orduan, hasi ginen ikertzen, eta ikusi genuen ahotsak.eusek ikertzen zuela euskararen inguruan eta Euskal Herriko herri bakoitzean ze egoera zegoen, baina ikusi genuen falta bat Euskal Herriko muga guztian, Espainiar eta Frantses estatuekin dugun muga guzti horretan, ikerketa falta zegoela edo ez zegoela material handirik. Orduan ikuste pixkat hortik sortzen dela, ez? Baita ere, jakitea euskara legalki ofiziala ez dan eremutan nola emateuen aurrea, ez dela berdina, bai batzuk ezin dutela hezkuntza publiko bat euskaraz eman edo eta horrek nola eragiten duen ikustea edo transmisioan eta bilakaeran 60. hamarkadetik ze bilakara ondan, denetan berdina ondan, ez? Hor pixka jakimino hori. Hasi behar genuen zerotikan. Hasian ikertu behar genuen guain arte indazion lan guztia eta orduan, normala maiza igual, zona batzutatikan kriston informazio pila lortu genuen, baina beste zona batikan etxeon zer. Ikuste dugu egin dugula oso lan potente bat, bai dokumental aldetik izan dela ikusi duguna, baina gero ere txosten bat egin dugu, ikerketa bat egin dugu, eta hori oso baliagarria izan daiteke hemendik aurrera egongo den euskararen garapen eta sustapen guzti horretan jakiteko nondik gatozen leku bakoitzean. Gure ustez, gure aletxoa txikila ondia izan, jarri deu, Euskal Periferian, Euskal Komunitatea bintzat eman dieu, saiatu gara ematen testigantzoekin,
eta espero deu etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Bateria gortu zai Egunon atzo ze ondo pasa genuen Kriston buruko mina Amezia gordina Eta egunero legez eguneko elkarrizketari ate erekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Inazio Oiarzabal, Zare Euskal Presoen Eskubideen aldeko mugimenduko ordezkaria. Eguerdion. Kaixo, eguerdion. Gaian sakondu aurretik ikusiko dugu lehenik eta behin Zarek gaur goizean argitaratu duen, zabaldu duen bideo berria. Prest gaudelako etxera prozesua egi bilakatzeko. Etxera bidea inoiz baino gertuago dugulako. Etxera bidea gertu. Urriaren 8an Donostian elkartuko gara. Goizeko 11etan bulebarrean azken kilometroak egiteko. Eguardiko 12etan Pio 12tik manifestazio koloretsuan parte hartzeko. Eta ostean ilunben batuko gara jaialdi erraldoi eder batean. Etxera bidea gertu. El 8 de octubre nos reuniremos en Donostia. A las 11 de la mañana en el Boulevard para realizar los últimos kilómetros. A las 12 del mediodía en Pío 12 en una colorida manifestación. Y después en Ilunbe en el gran festival con Belako, Roten Amairu, Esnebeltza, Sutagar, Zea Maiz, Lier, Doctor Deseo, Eñaute Lorrieta, Josu eta Gari Ertzainak, Dupla, Makonak, Trikidantz, Txek Elektrotxaranga, Porrotx, Maialen Lujanbio, Amets Artzaiuz. Urriaren 8an Donostian.
Hortxe horrengo hitzordu garrantzitsua, urriaren 8ean zuzen ere, izan bidea dinamikari amaiera emango diozuena bertan, aurrerako komentatuko ditugu xetasunak, baina ez dakit zertzeladaren bat eman nahi dituzune aurretik. Ez, azkenean, jaialdi handi bat antolatu dugu, aldarrikapenerako eta jaierako, duela 2 urte zabaldu genuen erronkari amaiera emateko, hainbeste kilometro elkarrekin egitearen erronkari, eta ikusi ezuen bezala, kolore askoko eta gauza askoko jaialdi bat. Izan ere mobilizazioak oraindik ere beharrezkoak direla azpimarratzen duzue, guazen datuetan murgiltzera, duela 4 urte dira, Madrilek badirazi zuela, salbuespeneko espetxe politika alde batera utzi eta espetxe politika arrunta ezarriko zuela, eta ordutik aurrera pausoak eman direla baieztatu dituzue, baina dena den ere, oraindik ere blokeo egoera ere badagoela sanatu duzue. Bai, azkenean duela 4 urte, 4 haizetara zabaldu zuten urrunketaren amaieraren aroa iritsiko zela, eta gobernuak aldaketa hori emango zuela, baina egia da, pausoak emateko garaia, ez zela iritsi 2 urte berandugora, ez? Azkenean 2 urte daramatzagu pauso ezberdinak ematen, egia da oso positiboa guretzako, eta balioan jartzen ditugun pausoak, atzean gatu direlako lehen graduak, isolamenduak, urrutien zeuden kartzelak ere bai, eta hor gerturatze fase hori ere emantzelako, eta azkenengo hilabetetan, guretzako hain garrantzitsua den Euskal Herriratze horiek ere ematen hasiak ziren, eta alde horretatik beharrezkoa iruditzen zaigu denak Euskal Herrian egotea, horrek kriston aurrera pausoak harriko lukelako, etorkizunari beste modu batean begiratzeko aukera emango ligukelako, baina egia da azkenengo hilabetetan alde horretatik pixkat kezkatuta gaudela, Euskal Herriratze horiek ez direlako ematen ari azken asteetan, eta horrek ere larritasun puntu bat ere ematen digu, eta garrantzitsua iruditzen zaigu gogoraraztea beharrezkoa dela hori, ez? Beste pauso batzuk ematen ari dira, 3. graduen kasuan edo 2. graduko baimen horien kasuan, baina egia da Euskal Herriratzeak direla guretzako bere biziko garrantzia duten pausoak, eta horiek eskatzen jarritu behar degula. Horrekin lotuta datu bat kaleratu zenuten duela gutxi, Euskal Presoen kolektiboaren iardia, 26% zuzen ere, oraindik ere, Frantziar eta Espainiar espetxetan dagoela. Aurreko hilabeteetako hurbilketekin alderatuta, moteltasun bat antzeman duzue, zer egozten diozue? Bai, hori da, azkenean hilabetekotasun horretan, tantaka bazan ere, Euskal Herriratzeak ematen ari ziren, eta alde horretatik pausoak ematen ari zirela edo hori nabaritzen genuen, baina egia da azkeneko apirilekoak direla, azkenengo Euskal Herriratzeak, eta hor, bai ikusten degula, egia da hauteskunde aro batean, edo hauteskunde zurrunbilo batean ere, badaudela, berriki izan dira Andaluzian hauteskundeak, eta horrek ere hori ere izan daiteke arrazoietako bat. Espero dugu ez izatea ez emateko erabaki bat, uste dugu horretan jarraitzeko aukerak badaudela, eta horretan jarraitu beharko dela, baina garbi daukagu hori horrela izateko, gu oraindik datuak ematen, hori aldarrikatzen, eta kalean jarraitu behar dugu benetan gizarte guztiak irudikatzeko eta gizarte guztiak jakiteko beharrezkoa dela Euskal Herriratzeak, aurrera pausoak ematen jarraitzea, eta horretan lanean jarraitu behar degula. Hauteskundeak aipatu dituzu, datozen urtean ere hauteskunde orokorrak izango dira Espainiar estatuan, horretara begira ez, eta modeltze dinamika hori ikusita zein aurreikuspen egiten duzu? Egia da, hauteskunde garaietan beti pausoak ematea zailagoa izaten dela, ez? Hori urte luzeetan horrela izan da, edozein pauso izan da ere, guretzako positiboak diren pausoak emateko hauteskunde garaiak ez du lagunduko, eta garbi daukagu, legealdia amaituta Madriden ere, 2023ko urrian liratezkela hauteskundeak, eta alde horretatik denbora ere agortzen edo denbora ere asko murrizten ari zaiola Madridi Euskal Herriratze guztiak emango badira, helenozuk datu bat eman dezu, oraindik Espainiar estatuan 70 bat preso daude, 70 preso lehen zetorren tantaka horren ritmoan, asko luzatzen gera, eta horrek ere asko zaildu dezake kontua, ez? Beraz, horregatik iruditzen zaigu garrantzitsua berehalakoan ere bai, pauso horiek edo bide hori berrartzea, eta Euskal Herriratze erabaki horiek ematen hastea. Hurbilketetan soilik ez duzu ikusi hobetu beharra, nolabait esateko, izan ere gradu progresioekin lotuta ere, esan daiteke ez, presonia guztiak lehen graduara, gradutik bigarrenera pasatu direla bai, baina bigarren gradutik hirugarrenera salto horretan badirela oztopo batzuk, ezta?
Bai, alde hortatik ere badaude pauso positiboak, egia da, azkenean guretzako oso garrantzitsua zen eskumenak Gasteizen egoteak, eta horrek ere bai, egia da, esperantza leiho bat irekitzen duela, eta badaudela 3. graduan dauden presoak, horrek ere bai, uste genuen era motelagoan izan litzakela, baina egia da, azkenengo denboretan ere, 3. gradu batzuk ere eman dira, uste, 24 preso daudela egun 3. graduan, da hori erakusten duela posible dela lege arrunta aplikatuz etxeratze prozesu hori ematea, ibilbide hori ematea, legeak dioen bide horiek eta pauso horiek normaltasunez ematea, eta egia da alde horretatik ere positibotik begiratzen dugu 3. graduak eman direlako, eman daitezkelako, eta 2. graduan zeuden preso horien baimenak ere oztopatuak edo blokeatuak zeuden horiek, gutxi batzuk ere ematen hasita, ikusten dugu bide bat eman daitekela, baina garbi daukagu horretarako presoak Euskal Herrian egon behar direla. Baina politika arrunta ezarrita, zenbat presoi buruz ari gara 3. graduan gaur egun egon beharko liratekenak? Legea eskutan eukita eta lege arrunta aplikatuz euskal presoi ere, gainontzeko preso guzti bezala, hitz egiten ari gara, 130 preso inguru egon beharko luketela 3. gradu batean. 3. graduak ere badauzka ertz ezberdinak, badauzka aukera ezberdinak, neurri ezberdinak, eta hitz egiten ari gara preso askotaz, 3. gradu horren eskubideak eukiko lituzketenak eta baldintza horiek betetzen dituztenak 3. graduan egoteko, ez? Baina esan bezala, oso garrantzitsua iruditzen zaigu hori horrela emateko Euskal Herrian egotea, hori dalako edo ikusten ari geralako badela bide bat irekitzen duen, edo aukera asko irekitzen duen neurri bat, ez? Horregatik, hainbeste azpimarratzen dugu, oraindik 70 bat preso daudela Espainiar estatuko kartzeletan, eta hori ematea beharrezkoa dela, eta hori emateko gu lanean egotea eta kalean egotea garrantzitsua dela. Dena den, aipatu beharrekoa ere Nafarroako egoera, ez? Badirudi Nafarroako espetxean badela egoera bereziki kezkagarria, zer ari da gertatzen bertan? Egia da, Nafarroako kasua ere, kasu berezi bat dela, azkenean eaen eskumenak Gasteizen dauden bezala, oraindik Iruñako kartzelan Madridetik hartzen dira erabakiak, eta oraindik eskumen horiek Madriden esku daude. Horrek zesan nahi du, beste kartzeletan bezala, hau da, Espainiar estatuko kartzeletan bezala, horrelako pausoak emateko zailtasun eta freno edo moteltasun asko handiagoa dago. Hor dauden presoen kasuak, baldintzak beteta ere, erabaki horiek oraindik hartzeke daude, 3. gradu horiek oraindik ez dira eman, eta kasu horretan, bai azpimarratu genuela, Nafarroako eta Iruñako kartzelaren egoera, oraindik ere berezitasun horrekin zaila dela, eta horri ere eutsi beharko zaiola. Izan ere ez, aurten ere gertatu izan da, Madrilgo Entzutegi Nazionalak zenbait presoi 3. gradu hori ukatzea edo eta atzera itzultzea, ez, 2. gradura itzularaztea, espetxe erakundearen edo eta Eusko Jaurlaritzaren beraren erabakiren aurka eginda. Hori da. Azkenean, Kataluniaren garaian ere hori bizi izan genuen, ez? Eta hemen ere ikusten zen hori bizi ahalko genukeela, eta hori bizitzen ari gera, ez? Azkenean, 3. graduak eman da ere, Madridetik edo Fiskaliatik edo rekurritu daitezke 3. gradu horiek, eta berriro kartzelara bueltatu daitezke 2. graduan, eta hor sartu daitezke oso joko zailean, eta preso batzuk hori ja bizi izan dugu, Naifanorekin bizi izan genuen, Jon Cresporekin bizi izan dugu, edo Inigo Gutierrezekin ere bai, eta kasu horiek azkenean egia da ez dela denekin, baina bai arriskutsua iruditzen zaigula edozein kasutan horrelako errekurtsoak ematea baldintza guztiak beteta, ez daukala inongo zentzurik, eta hori ere azpimarratu beharko genukeela denok irudikatu nahi dugun etorkizun horretarako, elkarbizitza positibo baterako edo elkarbizitza sano baterako, horrelakoak zailtasunak eta oztopoak besterik ekartzen ez dituztela. Horren arira ez, aipatu berri duzu zeren garrantzia ez, Euskal Presoak Euskal Herrian egotearena, Euskal Autonomia Erkidegoan duela urtebete inguru eskuratu zuen Eusko Jaurlaritzak espetxe eskumena, ordutik Eusko Jaurlaritzaren jarduna nola baloratzen duzu?
Bai, egia, oraindik ez da urte bete-bete, hilabete batzuk pasa dira eskumena Gasteizen daudenetik, eta egia da, publikoki esan dituztenak, ez, beste espetxe politika bat emateko, modu humanoago batean, eta alde hortatik positiboak iruditzen zitzaizkigun, egia da pausoak pixkanaka etorri direla, eta horrela izango dela, eta alde horretatik espero degula pixkanaka izan da ere bide horretatik jarraitzea, baina bai, ikusi duguna da, behintzat, Gasteizekin eta Gasteizen egonda eskumenak, gaiei buruz hitz egiteko, arazoi buruz hitz egiteko, esan bezala, 3. gradua batzuk eman dituzte, alde hortatik errezasun bat egon daitekela, naiz eta oraindik ere, salbuespenezko eskaera eta neurri asko aplikatzen zaizkien euskal preso guztiei, Euskal Herrian egon edo kanpoan egon, eta hori izan beharko luke pauso garrantzitsuena, ez? Lege arrunta dagoen bezala aplikatzea euskal presoei, eta bide horretan, baldintzak beteta daukaten aukera guzti horiek bere esku izatea, eta bere eskubideen jabe izatea, ez? Hori da, espero deguna, egia da positiboa dela, askoz errezagoa iruditzen zaigu Gasteiztik erabakiak hartu, gertuago ezagutzen dituztelako arazoak, gertuago dauzkatelako ere konponbideak, eta horretarako, bai preso gaixo batzuen kasuan, edo, kasu horretan askoz hartu eman errezagoa, eta erabakiak, bertatik bertara hartzea, ekartzen ditu errezasun pila bat. Ordutik Eusko Jaurlaritzak hartu dituen lehentasunen artean da justizia restauratiboaren alde urratsak egitea. Euskal presoen kasuan mugarik ikusten diozue honi, hau da, Auzitegi Nazionaletik bide berriak ireki daitezke honen ondotik? Ikuste dugu bideak eman daitezkela. Gauza da, bide hori edo hori nola aplikatzen den, eta horretan ze bete behar, ze eskatzen den, ez? Eta guk uste duguna da, alde horretatik joko zintzo bat egingo balitz denei entzunda, eta bide bat egingo balitz norabide horretan, aukerak egon badaude. Egia da, esperientzia kasu, hor berezko premiazkoa den kontua da, modu pribatuan egitea, modu isilean, azkenean publikotasunak beti zailtasunak eta beti ekartzen duelako dena zikintzea. Eta hori izan zen duela hilabete gertatu zena, ez? Bide bat ematen zenean, zuzenean Madrideko edabide ezberdinetan agertu, eta horrek azkenean dena zaildu, zango trabatzen du. Eta horregatik iruditzen zaigu, eman daitekela baldin eta borondatea eta egiteko joera positiboa, edo behintzat etorkizunari begira inongo joko zikinik gabe egiten den. Horrekin lotuta, Auzitegi Nazionalak berriki, epaile batek, hain zuzen ere Jose Ricardo de Prada epaileak ebatzi berri du, damultza eta barkamena eskatzea espresuki ez dela espetxe baimenak onartzeko baldintza bat, nola hartu zenuten ebazpen hori, aurrera pauso bat da? Ez dakit aurrera pausoa deitu, edo behintzat positiboa iruditzen zaigu horri buruz hitz egitea, zeren hori da guk hemen askotan esan deguna, ez? Hori ez diala bete behar batzuk, legeak esaten duen bete behar bat ez dela, baizik eta euskal presoi ezarri nahi zaien ezoiko neurri bat dela, ez? Eta alde hortatik iruditzen zaigu positiboa, behintzat eztabaida hori piztea eta behintzat iritzi hori epaitegietan ere egotea, ez? Epaitegiak azken boladan ere ikusten delako atzera begira eta atzera pausoak emateko edo behintzat aurrera pausoak oztopatzeko jarrerarekin, eta alde horretatik positiboa iruditzen zaigu, aurrera pausoa asko dela esatea esango nuke, baina behintzat positiboa dela bai esango nuke. Askotan ez, Espainiaren aurkako zigorrak batzi ditu Europako eskubideen auzitegiak, Estrasburgoko auzitegiak, horietako bat izan da Xabier Atristainen kasua, ez, inkomunikatuta, prozesu justu bat izan ez duelako aske egon beharko lukeela, Estrasburgoren hala aginduta, baina auzitegi gorenak ura bukatu eta berriro ere espetxeratu du. Zen puntutaraino egin dezake Espainiar estatuak Estrasburgoren aurka? Tamalez, ez da lehenengo aldia Espainiak Estrasburgoko edo Europako giza eskubideen batzorde baten autuari muzin egin eta beste erabaki bat hartzen duena, ez? Frantziako zigorra akumulazioaren kasuan ere, trikimailo ezberdinak erabili dituzte, Europari ez kasu egin eta nahi duten aplikatzeko, kasu honetan, akumulazio hori ez betetzeko, ez? Atristainen kasuan ere, iruditzen zaigu aukera bat galdu dutela, aukera importante bat, izan zitekela elkarbizitzaren norabidean eta egia jakitearen horretan, bazegoela
bide bat egiteko kasu hauekin, ez delako Xabier Atestainen kasua kasu isolatu bat, baizik eta, sistematizatuta edo oso ohikoa zen joera bat zan, eta guk uste dugu bide hortan, bazeukala aukera bat, pauso bat eman, eta egiaren norabidean, beste modu batean lan egiteko, ez? Gainera, horri kasu eginez egiteaz aparte, kontrako erabaki bat hartu dute, Atristain berriro kartzelaratuz, eta bidea guztiz itxiz, horrelako egoeran dauden euskal preso asko, bizi izan dituztelako baldintza horiek, horrelako epaiketak, eta horrek ere bai, azkenean bide bat guztiz itxi istea, ez? Zen orainoko erabaki ahalmen daukan, esan dizudan bezala, aurreko kasuan ikusi dugu, eta horrela jarraitzen du, ez? Orduan, iruditzen zaigu Europatik ere bai, bide horretan belarriak behin baino gehiagotan astindu dizkiotela Espainiari, eta egia da, Espainian oraindikan badagoela iraganari lotuta dagoen joera handi bat, bai politikagintzan, bai edabide ezberdinetan, bai iritzian eragiten duten eragile, norbanako askorengan, eta hori behin eta berriro ikusten ari gera, ez? Eta guk garbi daukagu, Euskal Herrian ez bezala, Madriden oraindikan beste modu batean edo beste norabide batean lan egiteko gogoak badaudela, eta guk garbi daukagu horren aurrean denon artean dagoen konsensu hori indartu behar degula, naiz eta gure artean desadostasunak eduki edo ideia berdinak ez eduki, kasu honetan lan handi bat egin dela konsensu horiek eraikitzean, eta horren aurrean denok elkarrekin agertzen jarraitu behar degula, bai izan kalean, non politikagintzan, instituzioetan, sindikalgintzan, eta horretan lan handia egin da eta lan handia egiten jarraitu beharko dugu tamalez. Horri lotzen diozu ere aurreko asteburuan Iruñan egindako manifestazioaren harira salatu duzuen debekua Espainiako gobernuaren ordezkaritzatik biztuta debekatu zituztelako, ezta, manifestazio horretan. Bai, tamalez azkenean guk ere antolatzen ditugun ekimen, mobilizazio eta ekintzetan trabak 11 dira, ez? Eta kasu honetan Iruñako kasuan ere salatu genuen bezala, administraziotik itotzeko saiakera hori ere eman zen, modu batean edo bestean, eta berrik ikusi dugu ere, dinamika ezberdinak publiko egin ditugunean ere, nola elkarte batzuk ere eskatu duten bertan bera uztea, ilegalizatzea, ez? Eta, oraindik ere bai, guretzako iraganeko kontu horiek, eguneratu nahi dituztenak ere badaude, leku ezberdinetan, esan deten bezala, eta oraindik orain, berriki bizi izan dugu Iruñako mobilizazioarekin, eta, badakigu datozen mobilizazioetan ere bai, administrazioak tamalez laguntza gutxi emango digula. Orain arteko lorpenak dena den gizarte zibilaren aktibazioari esker lortu direla nabarmendu azpimarratu nahi izan duzu behin eta berriro, eta mobilizazio zikloarekin jarraituko duzu ere aurrerantzean, datozen hilabeteetan udarako zein ekimen prestatu dituzue? Bai, esan dezun bezala, guretzako mobilizazioa, aktibazioa eta gizarte zibila hor mantentzea garrantzitsua da. Duela denbora ikusi genuen oso garrantzitsua zela eta izan zela Frantzian armagabetze aro guzti horretan, gero Frantzian eman ziren pausoetan, eta garbi daukagu ere, hemen ematen ari diren, azken urteetan ematen ari diren pausoetan, gizarte zibila ere hor mantendu delako, elkarrekin mantendu delako izan dela, eta horretan jarraitu behar degula, pausoak ematen jarraitzen nahi baldin badegu, urrunketa politikak eragiten duen sufrimendu guzti horrekin bukatu nahi badegu, eta horregatik ere, guk kalean, aktibo eta dinamika ezberdinekin mantendu nahi dugu, eta udara honetarako ere, dinamika ezberdinak zabaldu ditugu, berriki izan zen, ekainaren 18an egin genuen Iruñan mobilizazioa, eta uztailaren 22, 23 eta 24ean bizikleta itzulia antolatu dugu. Gainera urten, zorionez, pandemia amaituta, kakotxartean amaituta, hasierako molde horretara bueltatzen gera, etapak jarrai bide bat eukiko du, Txarrin hasi eta Durangoraino iritsiko lehenengo gunean, da bertan lo egingo dugu, eta gero hurrengo gunean Durangotik Azpeitira, eta azkenengo Azpeititik Donostira, ez? Eta horregatik, jende guztiari gonbidatu nahi diogu bertan parte hartzera, 3 etapetan, etaparen batean, edo etaparen zati batean, bakoitzak ahal eta nahi duen moduan, eta ondoren abuztuan, hiriburuetako aste nagusiekin lotuta, mobilizazioa ditugu abuztuaren 3an Gasteizen, abuztuaren 20an Donostian eta abuztuaren 26an Bilbon.
Itzorduak bete-beteri beraz datu zen hilabetetarako ere, baina itzordu nagusia urriaren 8-ean, mobilizazio handia prestatu duzuena, baita jaialdi bat ere, izan ere izan bidea ekimenari nola baiteko amaiera emango diozuelako. Bai, hasieran ikusi dugun bezala, urriaren 8 daukagu denok begi bistan, apostu garrantzitsu bat egiten dugu, garrantzitsua delako guretzat, Donostia txiki geratzea, Donostian jende pila bat egon eta Donostian erakustea benetan oraindikan pauso asko geratzen direla emateko, bide bat dagoela oraindik egiteke, baina balioan jartzen ditugula orain arte denon artean lortu ditugun pauso horiek, eta horiek ere denok elkarrekin balioan jartzea garrantzitsua iruditzen zaigu, eta garbi daukagu oraindik ere Euskal Herriratze horretan bide bat luzea geratzen zaigula egiteke, 3. gradu eta 2. graduko etxeratze prozesu horren pausoak ere parez pare irekitzeko ere bide bat daukagu egiteko, eta horregatik iruditzen zaigu, bai ala bai, Donostin egon behar gerala denok urriaren 8-ean, aldarrikapenerako eta jaierako egun bat izango dela, goizean, esan dezun bezala, duela 2 urte, 2 urte gutxi gora bera zabaldu genuen erronkari amaiera emateko, bulebarretik Pio 12-era, Pio 12 plazara egingo ditugu azken kilometroak etanak elkarrekin, eta gero manifestazio bat egingo dugu, Pio 12-tik hasita, eta ondoren ilunben jaialdia, kontzertu ezberdinekin, Roten, Zea Maiz, Doktor Deseo, Esnebeltza, Sutagar, kontzertu pila batekin, adin guztietako jendearentzako eskaintzarekin, umeentzako ere aukera egongo delako, porrotxo ere bertan egongo delako, orduan familia girorako, gazteentzako, eta azkenean bideo guzti honetan parte izan garen guztiontzako ere bai, jaierako aukera ere egongo da, eta irudikatzeko benetan denontzako garrantzitsua dela pauso hauek ematen jarraitzea, eta benetan presoen egoera guztiz aldatzea, eta etorkizuna beste modu batean eraiki ahal izatea. Aldarrikapena eta jaia uztartuta beraz egutegian borobilduta urriaren 8 ura, Hamaika Telebistak ere jarraipen berezia emango dio ekimenari, honekin Inazio Jarzabaltzareko kidea eta ordezkaria, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistan izatagatik. Zuei, eskerrik asko. Eta tarde baten ondoren, bueltatuko gara egunero legez solasailarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Izar Castillo eta Jose Becerra. Orain arte. Prest gaudelako etxera prozesua egi bilakatzeko. Etxera bidea inoiz baino gertuago dugulako. Etxera bidea gertu. Urriaren 8-ean Donostian elkartuko gara. Goizeko 11etan bulebarrean azken kilometroak egiteko. Eguardiko 12etan Pio 12tik manifestazio koloretsuan parte hartzeko. Eta ostean, ilunben batuko gara jaialdi erraldoi eder batean. Etxera bidea gertu. El 8 de octubre nos reuniremos en Donostia. A las 11 de la mañana en el bulevar para realizar los últimos kilómetros. A las 12 del mediodía en Pío 12 en una colorida manifestación. Y después en Ilunbe en el gran festival con Belako, Roten Amairu, Esnebeltza, Sutagar, Zea Maiz, Lier, Doktor Deseo, Eñaute Lorrieta, Josu eta Gari Ertzainak, Dupla, Makonak, Trikidantz, Txek Elektrotxaranga, Porrotx, Maialen Lujanbio, Amets Artzaiuz. Urriaren 8-ean Donostian. Arabako bertsolari txapelketaren finala Peru Abarrategi Aramaiotarrarena izan da. Oholtza gainean lagun izan zituen Manek Sagirre, Oiane Perea, Iñaki Binaspre, Xabi Goa eta Paula Milburu. Askotan esan dut ja, uste dut oso zaila dela kanpotik ezagutzen ez gaituen jendearentzat imaginatzea, ez azkenean ez diot ona baizik eta oso harreman estua da. 6tik 4 ginen hemengoak Aramaiokoak, 5. Oiane nire lankidea da eta 6. Binaspre betidanik oso harreman estua izan dut berarekin eta egia esan konplizidade maila oso altua geneukan estenario gainean eta uste dut horrek ere lagundu zidala. Manez niretzat oso pertsona berezi bat da, berak ere badaki hori. Eta, baina egoera berezia zen eta egoera hori berarekin partekatzea izan da la leche niretzat.
Bere etorkizuna bertsolaritzan positiboki ikusten du, egiten duenaz disfrutatzen, alegia. Bestalde, Arabako bertsolaritza momentu oso onean dagoela antzematen du. Nik uste dut dagoela momentu oso onean. Beti izan gara nahiko, esango kritikatuak ere ez, baina nahiko itzalean bizi izan gara, Araban, bertsolariok. Orain ikusten da gazteak, nire adin ingurukoak, hogeitiko 25era gazte pila bat daude, eta 14tik 18ra eta gehiago, ez? Eta uste dut horrek ondo hitz egiten duela, Araban egiten ari garen lanari buruz, eta esango nuke, osasuntsu dagoela momentu honetan, eta horrek pixka bat etorkizuna ere bermatzen duela. Euskal Herriko txapelketan aritzea ilusioz eta gogotsu hartzen du, halaber ardura puntu batekin ere. Hori izango da gozada bat, ez? Azkenean karambola asko behar dira Arabako bertsolaritzan leku horretan amaitzeko, Euskal Herriko txapelketa 4 urterik behin jokatzen da, eta bakarrik 2 pasatzen gara Arabatik. Baina bai, tokatu zaitea bestea, izango da oso bertsolari honekin inguratuta, ni saiatuko nahi saldudanik eta ondoen egiten. Ardura puntu batekin hartzen baita ere Arabaren representazio hori, baina disfrutatzen saiatuko nahi. Bertsolaritza modu desberdinetara bizi daitekeela uste du eta gainera euskara modu ludikoan bizitzeko aukera ona bezala ikusten du. Txapelketa irabazi izanak berarentzat eta familiarentzat oso garrantzitsua izan dela onartzen du. Txapela eman nion amonari eta gero igual luzera orain konturatu naiz igual ezela izan erabakirik onena, ze amonak ez du soltatuko txapel hori inoiz. Orduan, por si acaso, ospakizunetara joan ginenean, por si acaso txapelara maiora bidali nuen. Horrek ere joko pizka bat eman zuen, etortzen ziren lagunak eta jartzen zizkiaten bizerak eta horrelako kontuak. Bazileo sano bat izan genuen horrekin ere, eta oso ondo pasatu genuen, nik uste dut nik disfrutatu nuela, nire ingurukoak ere pila bat disfrutatu zuten. Eta txapelarekin, suposatzen dut, amonarentzat ez baldin bada, gurasoentzat izango dela, eta batak edo besteak etxean izango du eta zaindu dezatela ondo. baina bidean nago. Ez dakit nola iritsi, baina bidean nago. Norekin iritsi, baina bidean nago. Ez da nore iritsi, baina bidean nago. Ez naiz iritsi, baina bidean nago. Ez dakit nola iritsi, baina bidean nago. Norekin iritsi, baina bidean nago. Ez da nore iritsi, baina bidean nago. Milaka zatitan ebaki zainak, malko harinaz, beteta bitxerra, arazo larriena, aztuta jada, anstura da terapiarik onena. Argi daki ez zaitut ondoan nahi, argi daukat ez zaitut ondoan nahi, argi jakin ez zaitut ondoan nahi, argi eta garbi ez zaitut ondoan nahi, argi daki ez zaitut ondoan nahi, argi daukat ez zaitut ondoan nahi, argi jakin ez zaitut ondoan nahi, argi eta garbi ez zaitut ondoan nahi. Ez naiz iritsi, baina bidean nago, ez dakit nola iritsi, baina bidean nago, norekin iritsi, baina bidean nago, ez da nora iritsi, baina bidean nago, ez naiz iritsi, baina bidean nago, ez dakit nola iritsi, baina bidean nago, norekin iritsi, baina bidean nago, ez da nora iritsi, baina bidean nago. Argi daki ez zaitut ondoan nahi, argi daukat ez zaitut ondoan nahi, argi jakin ez zaitut ondoan nahi, argi eta garbi ez zaitut ondoan nahi, argi daki ez zaitut ondoan nahi, argi daukat ez zaitut ondoan nahi, argi jakin ez zaitut ondoan nahi, argi eta garbi ez zaitut ondoan nahi.
Egunero Legez Olazaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Izar Castillo, eguerdion. Eguerdion. Eta Jose Rabecerra, eguerdion. Eguerdion. Nafarroara begira jarri behar gara ezinbestean izan ere, aste honetako berriak izan dira ez, berritatzak Nafarroatik izan ditugunak, suteak piztu direlako hainbat toki desberdinetan, dagoeneko badirudi egonkortzetanak aurrera doazela, pixkanaka itzaltzeko lanak bide honetik doazela, baita ere etxetik aldegin behar izan duten herritarrak etxera bueltatzen hasi direla dagoeneko, baina emaitzak kezkagarriak dira, 10.000 hektaria gutxien eskizkalita ikusitko ditugu dron bidez hartu ditugun irudiak. Hori esek irudiak, suteak utzi dituztenak, orain kezka dator ez da, batez ere ingurumen kalteak direla eta kalte materialak ere, etorriko den kalte ondorio ekonomikoei begira ere ez da. Bai, ondorio ekonomikoak eta ingurumenarentzat bai. Ze azken finean gizakiok bizi gara ingurumenean eta handik ateratzen ditugu baliabideak eta horrezagatik baso kudeak eta egokitu behar da aurrerantzean, ze klima aldaketarekin sute hauek edo bortitzagoak sarritan egongo dira eta pentsatu behar dugu orain arte egin ditugun jarduera ekonomikoak naturan egokitu behar ditugula poliki-poliki natura berreskuratzeko. Ze bestela gizakiaren jarduera arriskutsua da, omen da, oraindik ez dakigu zeintzuk izan diren kausak, baina gehienetan gizakiak eragindako suteak dira eta hori da kezkagarriena. Baina argi dago, faktoreen artean azken egunotan izan den bero bolada ere badagoela, ezta? Noski. Bai, azken finean, bero olatua, gero eta, areagutuko dira, ikusten ari dugulako klima aldaketa baten aurrean gauzela eta gobernuek ez dutela hartzen benetazko eta premiazko erabakiak, hau geldiarazteko. Ni beti nago gauzak analizatzen eta galdeketak etortzen jataz, adibidez murrizketen inguruan, zergaitik azken finean ikusten dugu nola gobernu guztiek mozten ari dute edo murrizketak eta tijera sartzen ari dute, esango genuke biztanlearekiko beharrezkoak diren hainbat zerbitzu, ze badakigu azken finean murrizketak baldin badau suhiltzaileen artean eta protekzio zibilaren artean, hor dator bat, azken finean bikoiztu behar dute txandak, nekea, azken finean horrek ekarri aldituen hainbat arrisku eurentzako eta istripuak eta bar. Gero bebai, askotan, zuk esan bezala, gizakiaren eraginak dira gehiengotan sute hauek. Bai, txerri utzak garelako eta uzten ditugula gure zaborrak edo non eta horrek badakigu hori ispilu efektua egin aldala adibidez beira batekin eta horrek pistea ematen du, ez dela gure erantzunkizuna mantentzea natura eta azken finean gure lurra era egokian, hori alde batetik, eta bai jakinda askotan piromanoak dauzela horren atzekaldean, adibidez, zergaitik ez dira kontrolpean egoten, adibidez pertsona hauek. Ze badakigu,
Eta gero askotan demostrau egiten da nola piromano dan pertsona bat, baietz osasun mental arazo larria dakona, baina horretan, zehaztu egin behar dela eta kontrolatu egin behar dela, zergatik pertsona hau ez dago adibidez, edo hauek ez daude kontrolpean. Jakiteko, bapatean olatu bero earen babesaren barne, alakoak, eta ez bakarrik, ikusten ari ditugu beste erkidego batzuetan zelan piztu egiten ari diren, eta ikusiko dugu, zelan Galizian urtero gertatzen da, eta gero beti dau foko berdinak normalean, ez? Larria bebai, beti gertatzen da pizkatzu bat Euskal Herritik kanpo, baina gero ikusten dugu hurbildeko gunean, ukiten gaituela gehiago, baina baten du, hor da gauzela ez, hor gelditu daitezela, baina azken finean bebai gure eragina daukate, zuk esan bezala, inguru giroan. Eta hildo horretatik, aipatu behar dugu basozainen lana, eta gora aipatu behar dugu bebai. Ze, orain arte, beraiek egiten dituzte ikerketak, jakiteko non dauden zuteak eta zeintzuk izan diren gauzak, ze ezberdindu behar ditugu gauzak eta baldintzak. Baldintzen artean dago klima aldaketa edo izan dugu beroaldia, baina gauzak normalean gizakien esku daude eta estatistiken arabera 80% gizakiak sortutakoa da. Horregatik, pentsatu behar dugu basozainen lana bultzatu behar dugula eta basozainen kontratuak eta pertsonala indartu behar dugula etorkizunari begira. Eta bestea. Eta nik zuek ateratako irudietan ez da ikusten. Zute mosketak hori kortafuegoak, non da? Hori da, baina zergaitik ez dute gobernutik egiten. Guk adibidez hemen baldin bagoiaz Bermeoruntz ikusten dugu dagoela erdi-erdian soilube banatzeko, bada ez bada. Zer gertatzen bada, hor behintzat, alde bat erreko litzateke, baina bestea salbao erreko litzateke. Zergaitik murrizketak. Murrizketen ondorio, zerten finean. Zorrek eragiten dau, pertsonak hori kontratatu behar dira, badak zer gertatzen da. Eta beti gauz berbaiten murrizketen inguruan, baina azken finean eragin negatiboak daukate. Eta azken finean guregan be. Murrizketak ere salatu dituzte beste sektore batzuetan, gaurkoan mobilizazio eguna dute Osakidetzan, narretan, hain zuzen ere, murrizketa horiek salatzeko, iganderako ere deitu dituzte manifestaziora, Osakidetza osatzen duten sindikatu guztiek, lehen arreta batez erekin kalarrian dagoela salatzeko, baina eta berriro ez, egiten duten zaklaketa horretan berresteko, eta batez ere Gotzonen Zagardui osasun sailburuak duela aste batzuk foro batean egin adierazpenak tarteko gogoraratuko duzu ezta, kultura aldaketa bat beharrezkoa dela, izango dela hemendik aurrera, eta aldaketak datozela, eta noski hori murrizketak gehiago gisa ulertu zituzten sindikatuek. Gaurkoan dena den Euskadi Irratian izan da osasun sailburua, eta berriro ere ukatu egin du horrelakorik dagoenek, murrizketarik, desegiterik edota privatizaziorako asmorik dagoenik. Deitu, izan baldin badira plan bat dagoelako Osakidetza desmantelatzeko edo murrizketa daudelako edo privatizazio ere aipatu izan dena, hori ez dela egia. Ez dago horrelakorik, Euskadin ez dago horrelakorik. Egoera ez dela erraza guztiak dakigu, baina bakarrik elkarrizketaren bidetik atera gaitezke baita guztion artean. Baina eta berriro ez, ukatzen murrizketarik ez dagoenik, baina gero praktikan ez bestelakorik ikusten da, ez da? Medikoaren gana jotzerakoan ikusten da baliabide faltakageriakoak direla, egunetik egunera, eta gainera, behin eta berriro ez soilik forun horretan, aurretik ere, hitz horiek errepikatu zituen Madrilen ere. Niretzako nik egiten ditute irudi horren analizi bat eta gezurretan dago. Bere aurpegia eta datorrenarekin bat, ez datoz, ze bere aurpegia da, suposatzen da, unkigarritasun hori azaldu nahi dauela, baina ez deko koherentziarik bere hitzak eta bere aurpegia. Azken finean, hori, hizkuntza ez berbala, analiza egiten bada, niretzako gezurretan dauz. Eta ez bakarrik bera gezurretan dagoela, baizik eta dagoelako babesten privatizazio bat, noiz ikusten ari dugu, 10-12 urte honuntz
EAJak egiten ari dagoen hainbat arloetan privatizazioa, eta babesten dute, euren kultura, euren politikak neoliberalak dira. Hori ez dute aldatuko. Ez dute aldatuko, ze jarraitzen dute, boskak izaten, jarraitzen dute gobernua izaten, eta hori aldatzen ez denean guk ikusiko dugu herritarrok zer gertatzen da, mosketak dauzela Osakidetzan, orain ez dute esango hitza, baina kultura aldaketa hau, sortzen ari da, ematen ari da, ikusten ari dugu, adibidez, arrakala digital brutala dagoela, adibidez, gure nagusientzako, zelan ezin dute, eta gero COVID-aren bitartez, eta hau izan da eurentzako babesteko, eta idei berri hau sortarazteko, aitzaki, primerazko aitzakia, etorri gara eta orduan aldaketak sortarazi behar ditugu, nola jendea ez doa medikura, ezin dute, deika dabe izenean, deitu behar dute, ez dakiz zer, gero eskatu behar dozu ordenagailuaren bitartez. Gero ez dute kontsulta batzuk, bakarri presentzialak, beste batzuk telefonoz, barkatu, zabeleko mina baldin badeko zelan begiratuko doztezu telefonoz. Gero, hainbat eta hainbat espezialisten atzerapenak, gero eta listak luzeagoak dira. Gero eta soaz, eta medikuek kontatzen dutzuena, ez da, de pelikula de terror. Eurak dinoe, ikusten ari ditugu txandak, murrizketak izaten ari ditugu tresnerian. Kaixo, igual egun baten, igual anestesia maituten jako bati eta igual esnatuten da operazio erdian. Eta hau da, hartzen dugu, jendea ematen dugu txantzat, no, eske daude eta beti hartzen ari dute eta beti, no, eske dauz, eurak nahi dute bere dirua. Eta horren bitartez, nondik atara behar dute? Murrizketatik. Eta desbideratu beste leku batzuetaratz, eta ikusten dugu, nora bidaltzen duten diru, adibidez, infrastrukturetara, eta, bueno. Argi dagoena da, osasungintzaren egoera, eta batez ere, lehen arretaren egoera, txarra dela. Eta txarra da, pandemiaren aurretik, ez gero, pandemiaren ostean, ikusi dugu nola antolakuntza ere okerrera jondela. Eta horrezegatik daude langileak kalean. Suposatzen dut ez daudela hor nahi dutelako. Haiek ere kezkatuta daude ze nolako baldintzetan egiten dute lana, eta haiek dira interesatuenak gauzak hobera joango direla. Gero, murrizketak dauden ala ez, baina nik ez dakit, baina ezetz esaten baduzu, baina gero bide beretik jarraitzen baduzu, okerrera zoaz, eta langileak argi eta garbi esaten dute egunero kalean eta ez kalean, gauzak txartu daudela, eta guztiok ikusten dugu, zuk esan duzu moduan. Guk arreta jartzen medikura joaten goazenean ikusten dugu gauzak txartu daudela. Ez bakarrik telefonoz hitz egiteko, baizik eta hiladak eta guzti. Ikusten ari dugu, zelan Osakidetzan eta batez ere lehenengo arretan, adibidez, pilo bat eraso jaso dutela bai erizainek, bai medikuek, azken finean jendea azarratuta dagoela. Baina eserre hori ez da isladatu behar euren kontra, baizik eta boskatu behar dozuenean, atara izue gobernutik murrizketa horiek eragiten duten partiduak, eta orduan gauzak aldatuko dira. Gertatzen dena da, azken finean, egunerokotasunean, jendeak ematen du bere hausnarketa ezin duela egin, eta orduan kontra egiten dau, alboan dakona. Nik adibidez, nire ambulategian, hainbatetan entzun dut, eguneroia dauzela agresioak. Behar bada ez dira fisikoak, baina bai, berbalak. Eske ez dozue zertarako balio, eske ez dozue ondo atenditute. Zelan harrera ona emango da, mediku batek, nik adibidez nire pediatra, jaso behar baditu 30 ume 5 ordutan. Egin kalkuloak. Eske,
zelan da posible, 10 minutu emango txezu, egin behar badozu ez dakit, jarri analitika bat, edo txerto bat, edo pisua hartu, edo, jo que se, ez dago astirik. Eta harretan 5 minutukoa zen. Bai. 5 minutukoa zen pandemiaren aurrean. Hori da, ba. Ez 10 minutukoa, 5 minutukoa. Bueno, ni dinot, osea, pediatrian normalean luzeagoak direla nagusien baina ala ere, zer dira 5 minutu, jesartzen zara. Eta gero ez hori bakarrik, azken finean, askotan nigoratzen dut, nire medikoa esaten. Jo, barkaidazu, eske, ez dakitain bat, dei, egin behar, klaro, azken finean euren lan karga, gehitu egiten da, eta hori, zupez dinozun moduan, zetorren ja aurretik. Eta gero gertatzen dena da, no, jendeak ez daukat bokazinorik esan ebien pasaen egunean. Barkatu, Osakidetzako opea urten da, eta 1.500 inguru plazan, aurkeztu dira 30.000 pertsona. Barkatu, nola ez dagoela bokazinorik badau, baina gertatzen dena da, jendea, bai egia da, azken finean funtzionariatuan egotea da. Bueno, lasaitasun bat, behintzat ekonomikoki bizitzan zehar, baina gertatzen dena da, zelan esan aldozu zure hau handiarekin, ez dagoela bokazio hori jendea nahi badau, azken finean biztanleria zerbitzatu, ez? Zaindu, ni erizaina izan nahi dut, edo medikua, eta hori, garatu eta zelan esan aldute. Eta botatzen dute, inolako ondorio barik, eta ikusten dugu, orduan, nik ez ditut, berba egiten dutenean ez dute zer sinesten euretaz, porque ikusten da gero egunerokotasunean. Eurek ez dire geisten, ez dira geisten kaleetara. Ez dakite, eurak daude euren zera, eta ez dakite zer gertatzen da gure azken finean, gure bizitzan. Hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia, ez dugu gehiagorako denborarik, mila esker beste behin gurean izateagatik Jose Becerra eta Izar Castillo, eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suárez lankidaren eskutik, ondo izan. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun. Bat izan, 11 egin.